Kaixo artistak, ez dakit prest zaudeten, baina bideo honekin hasiera emango diegu bidaia batzuei. Hasiko gara munduan zehar bidaiatzen. Eta gaur hasteko zer egingo dugu? Lehenengo eta behin, Amurrio kokatuko dugu, eta trenak zelako ibilbidea iparraldetik hegoaldera egiten duen aztertuko dugu. Beraz, guazen Amurriora, hementxe daukagu Iberiar Penintzula, eta Europa, ezta, Espainia, Portugal, Afrika, hemendik Asia, baina gogoratu Espainia ere dela Kanariar uharteak, Ceuta, Melilla eta Balear uharteak, eta guazen Amurriora. Orduan, Amurrion trena daukagu, ezta? Tren honek nondik dator? Tren honiek Bilbotik dator, ezta? Bilbo eta hemendik dator. Nondik zatoz trena? Non zaude? Hemendik, ezta? Bilbo, Arrigorriaga eta hauze da Nerbioi ibaia. Bestea zen Ibaizabal ibaia. Ibaizabal, baina hau Nerbioi. Nerbioi arana eta Nerbioi ibaia. Begiratu nola egiten duen ibaiak, Nola egiten duen ibaiak eta zelako arana osatzen den. Begiratu, ikusten? Hortxe dago, orduan hemendik dator trena. Beraz, kokatuko dugu, eta Amurriora goaz. Jarriko dut iparraldera begira, eta Amurrion gaude berriro. Beraz, begiratu ze kurioso, trenak gero hegoaldera egiten du, Zaratxo, Orduñaraino, baina Orduñan begiratu zelako buelta ematen duen. Gogoratu hementxe dagoela hori Nerbioiko jaioterria, ezta? Eta begiratu zelako buelta ematen duen trenak. Osea, hemendik Amurriotik dator eta egiten du beltz hau, ezta? Eta ia hemen elkarrekin dago berriro, beitu. Jarriko dut plano batekin, nola hartzen duen poliki altuera. Ikusten? Ze egiten du, horrela. Delikatik Artomainara, hemendik hartzen du altuera. Begiratu hemen zelako buelta ematen duen. Ikusten? Poliki hartzen du aldapa, begiratu zelako buelta ematen duen. Ikusten zelako buelta ematen duen. Lezama. Eta Amurrio zegoen berriro, Amurrio, begiratu. Amurrio. Badoa gorantza, hemen tunel bat dago. Badoa gorantza. Hemen Gujuli dago, Izarrara heltzen da, Izarratik poliki Kuartangora doa, ikusten? Kuartango, hemen autopista dago, eta ia Subijanan hartzen du poliki, zer hartzen du Pobes, Ribavellosa, eta Miranda de Ebro, onantza doa. Eta gogoratu hemendik dator gurea, eta hemendik dator Gasteizekoa. Eta hau izan da lehenengo bidaia. Espero dut zuen gustoko izatea. Beste bat arte.